Zorionak, txiki. Zer egin diazu? Zer zainun buru puta hortan? Ez gaituzu berriz ikusiko! Ez li, ez da zure bilogon! Zure semea ondo dago, baina zuk susmatzen zenuen bezala arazo ekonomikoa ditu. Hemendik aurrera, elkarrekin egingo dugu lo beti. Venga, Axuna ekulartuko du? Niri izateko beldurrez! Axu, vamos a estar viviendo aquí al ladito. Ez zara bakarrik egongo. Lotza gutxi, hori daukazu zuek! Alkatearen emaztearen bila da bilera Interpol. Arrazki txar bat baino zeo zer gehiago behar dugu bera dela esateko. Utzik erketarekin jarraitzen. Ondo da, baina isilpean gorde behar duzu. Goikoek ez didate beste aukera bat emongo. Egunon. Azkun. Zer egiten du nik hemen? Berba egin zezaken hau mesedez. Ez dio dala lanik emango? Hain lagun onak sineten, eta inbeste pasatu duen beragabe. Badun garaia barkatzeko. Beharraskatu diot. Arantxari, gertatu zen eta gero ez digu sekula barkatuko. Bueno, nigaz akordateko eskatu diot. Botikako numeroa da. Noiz astea nahi dun. Ator bihar goizean. Zaizu bedan mutuko. Nire arreba kalera bota eta orain zure gaztetako laguna kontratatuzu? Olaiaren soldata altuegia zan. Eta izazkunek laguntzaile batena kobratuko du. Arralden geratzea erabaki dut. Enaiz Afrikara bueltatuko. Eta zui zertatzea zeizue. German narraro ikusten dinat eta hi hotz berarekin. Ernesto gatik zon. Unai bisitatu nahi din. Ni naiz, Inez. Agian badago irten bide bat. Bisita egin nahi diot preso bati. Abokatu azara, zu jakingo duzu nola jokatu. Deriba duzu,